Bale, keixo, zigarren ariketa. Hau pixka zaila da, bale? Orduan jarritu iezazue pausuz, bestela ez daterako. Eta failo txiki batek den aldatu dezake eta gero ez dateratzen da arazoak daude. Bale? Orduan, beti arazoak badaude irakasleari galdetu. Bale? Orduan, gaur hasiko gara gauza ezberdin batekin. Gero apimentoren erabiliko dugu, baina hasi gara gauza ezberdin batekin. Eta izango da, Excel batekin dugu. Orduan, joan zaitezte zuen drivera, bai, eta nahi duzuen lekuan, karpeta baten egin dezakezue, edo nire unitatean zuzenen egin dezakezue, zuek nahi duzuena. Egin behar duzena da berria, kalkulu horriak, eta kalkulu horri hutsari eman behar diozue. Bale? Kalkulu horri hutsari ematen diozuenean, agertuko zaizue kalkulu horri bat nik hemen daukadana bezala, baina hutsik. Bale? Orduan, zer egin behar dugu, lehendabizi egingo diguna da izen aldatu. Ni jarri diot euskara. Zue jarri diezaiogu zue, beste ez oze, baina euskarako ariketak izango dira, beraz, euskara jartzea logikoena da. Eta hemen, eman diot eskubiko botoiarekin, edo bi atzamarrekin eman diote panelean, eta eman diot aldatu izena, eta izena jarri diot, oja1 jartzen zuen, eta jarri diot indinor orain. Zergatik direlako ariketak indikatibokoak, nor kasua eta orainaldikoak, bale? Eta nik egin ditut 22, bale? Zuek 10 egitearekin nahikoa da. Zuen euskarako irakasle batzuekin hitz egin dut, eta esan diate euskarako klasean egin ditzakezuela. Bale? Zuek ensaiatzeko da hori, baina hitz egingo dut beraiekin berriz ere, eta eskatuko diet mesedez, beraiek eskatzeko zuei ariketa bezala Excel hau egitea. Bale? Orduan, zer egin behar da? Lehenengo zutabean jarri behar duzue zenbakia, esaldiaren zenbakia. Bale? Batetik, nire kasuan 22, zuen kasuen batetik 10. Bale? Gero esaldia jarriko ditugu, ikusten duzuen bezala aditza joan behar duen lekuan nik utxune bat utzi dut eta marra batekin egin dut. Marra nola egin dudan? Egin dudana da guion bajo deitzen zaionarekin. Eskubiko maiusen eskubiko maiusen ezkerrean daukazuen botoiak maius gabe ematen badiozue egiten du gioi altua, eta maiusekin ematen badiozue egiten du gioi bajua, bale? Gioi baju pila bat jarri ditut, bata bestearen atzean, eta horrela marra bat egin dut. Bale? Orduan, hemen daukazue lehenengo zutabean zenbakia, bigarren zutabean esaldia, eta hirugarren zutabean da esaldi horren erantzuna, bale? Gu arratsaldean ez, inola ere parkera joango ba. Erantzuna izango litzateke gara. Bai? Orduan, nik prestatu dut hau guztia. Bai? Eta gero, hau guztia eginda daukazuenean, bale? Egingo dugu partekatu, emango diot, eta hemen jarri behar dugu abimentorrek lan egin izateko esteka duten guztiek ikusteko modu edukitzea, bale? Hemen daukazue, mugatua, mungia edo esteka duten guztiek. Esteka duten guztiek ikusi ahal izango dute. Ez da beharrezkoa editoreak ezatea, baina ikusleak bai. Bale? Eta pein hori eginda daukagunean, esteka kopiatu dezakezue, baina hori gauza asko egingo ditugu esteka hori erabili baino lehen, kopiatu egingo dugu ez ba ere, eta hemen eginda emango diot. Bale? Eta orain joango gara apimentorrera. Bale? Hau, eginda daukagunean, apimentorrera guaz, bale? Orain bideoa pausatu dezakezue, hau guztia egin, eta gero apimentorre egiterakoan ikusten gara, bale? Orduan, apimentorrera guaz, eta hemen guk azkeneko ariketa egin genuen da 5 izan zen. Bale? Hemen egingo duzuena da 5 hau erabiliko dugu 6 egiteko. Bale? Orduan, zer egingo dugu? Hemen proiektu zen emango diogu, eta emango diogu guardar proiektu combo. Eta guardar proiektu combo horretan, ariketa 5 kopiar jartzen duen honetan, hau ezabatu egingo dugu, emango diogu 6, eta emango diogu aceptar. Bale? Nik kanzelar emango diot, baina nik ja 6 bat eginda daukadalako, esperimentuak egiten egon naiz, eta orduan 6 hori ja hasita daukat, baina daukat 5 zegoen moduan, bale? Zuei erakusteko nola egiten dudan. Baina zuek eman behar diozu orain aceptar, bale? Eta aceptar hori ematen diozuenean, sortuko zaizue hemen, ariketa 6. Bale? Berak irekiko du gainera. Eta hemen ikusten duzuen bezala, nik, bale, sesioak edukatu zaitu. Berriz hasi behar naiz. Ia, lortzen dugun, artean hau jarriko dut, hemen goian, gutxiago molestatzen duela apimentorrerako. Eta ariketa 6 ea hasten duen. Bakizue lehendabizi sartzen denean tardatu egiten duela pixa bat.
Bale, ireki du. Bale, eta uste dut txikiago jarri behar dudala, ze bestela ez dute zer ikusiko. Bale, orduan. Hemen gogoratu genezkala, euskara lengua English, bale? Baina hemen, esan dizuet, esperimentuak egiten egon naiz, eta gauza batzutan hemen mugikorrarekin egon naiz, eta aztu egin zait gauza batzuk aldatu egin behar nitula, orduan. Hemen, adibidez, euskara honetan, aldatu egin ditut, bueno, 3 aldatu ditut letra tamainak, eta monitorean asko zobetu ikusten da 50 dauka. Orduan, Englishen ere 50 jarriko diot, bale. Eta orain zer egingo dugu, gogoratu, hemen dazkaula, 3 pantaila, English, euskara eta lengua. Euskarakoarekin lan egingo dugu, bale? Orduan, euskarakora joango gara, eta hemen daukagun gauza bakarra da, euskara, bale? Eta daukagu ikurriña fondo ondura. Gogoratu fondoa jartzeko, jarrita espazioan, hemen daukazuela igota dazkauia, eta orduan hemen, jartzen duen lekuan, aber lortzen dudan duna jotea, hemen, ikusten duzue, imagen de fondo jartzen duen lekuan, jarri diot ikurriña, eta aceptar. Bale? Eta orduan, gure atzeko irudia izango da ikurrin hori. Orduan, zer egingo dut orain? Orain ikurrin honetan jarriko dut botoi bat, lortzen badut. Hoi da. Bale, sartuko dut botoi bat. Eta botoi horretan, txikiago jarriko dut, ze bestela, ez dago kristorik lan egingo dut. Gero ez dut ezer ikusiko, baina, orduan, tamaino letra 50. Eta hemen letra zein teksto jartzen duen lekuan jarriko dugu aditza. Bale, orduan hau izango da, aditza ariketak egiteko botoia euskararen barruan. Bale, horrek zer esan nahi du? Bloketara bagoaz, esan nahi du euskara atzera botatzen dugunean, pantalla, hasierako pantailara joango gara da, screen bat da hasierako pantalla, bale? Baina, botoi bat sakatzen dugunean, zer egin behar digu? Aditza. Ez daukagu aditza, sortu egingo dugu. Hemen, beste pantalla bat sortuko dugu, aditza. Aditza. Deitzen dena. Bale? Sortzen ari da. Orduan, sortu digu aditza, bale? Baina, lehendabizi, joango gara berriz ere euskarara. Bale, eta hemen, esango diogu, botoiari ematen diogunean, kontrolera joango gara, eta kontrolen, abrir otra pantalla, nombre de la pantalla, aditza. Bale, eta lixo, bez ez du egin behar pantalla honek. Bale, orduan goazen, aditza pantailara. Eta aditza pantailan jarriko dugu beste botoi bat, nor orainaldiko ariketetan sartzeko. Bale, orduan, lehendabizi egin behar duguna da, hau, itxoin nireki arte. Ze kostatzen ari zaio, ez ari zeatik. A ber, eskinen bat. Bale, ez negon, bloketan nengoen, eta bloketan ez dago ez dut. Bale, monitor, baina hemen behar diogu orientación de la pantalla horizontal. Bale, listo. Eta kenduko diogu barra de estado, eta kenduko diogu, bueno, aditzen hau egin dezakegu. Bale, orain, zer behar dugu? Behar dugu beste botoi bat. Hor goian agertzen da beraz hemen. Zentral eta zentral emango diot, eta horrela ardien gelditzen da. Bale, gehiago ez dagonez, gero ja konponduko gara, gehiago jartzen ditugunean konponduko gara, bale? Baina, aditzen ez, boton. Bale, eta boton honetan jarri behar duguna da, texto para boton 1, indikatiboa, nor, orainaldia.
Eta egingo duguna izango da, testuaren tamaina hori handitu hobeto ikusteko. Bale? Eta, jak hemen gauden, aditzari ere jarriko diogu imagen de fondo, ikurriña, aceptar. Ya está. Bale? Eta orain, bloketan egin behar dugu, lehen egin dugun gauza berdina. Bloketara guaz, eta hemen lehen da bizi. Atzera ematen diogunean, irekiko didazu ze pantalla aurrekoa. Eta zein da aurreko pantalla? Aditza. Aditza ez, aditza hau da euskara, barkatu. Eta botoiari ematen dio danean, hemen goian dago, gogoratu. Cuando boto uno klik, orduan zer egin behar digu, ireki behar digu, orain egingo dugun beste bat, deituko dana, Excelean deitu diogun gauza berdina deituko diogu. Indinororain. Orain irekiko dit, joan marko dut berriz ere aditzara, blablabla. Musika pixka bat digoa jarri behar dut hemen. Itxoiten ari garen bidartean entzuteko. Aditza, eta blokeetan, kontrol, ez dut musikari beharkatua da hoia. Abrir otra pantalla, eta izena eduki behar du Indinororain. Bale, listo, egin dugu. Orain goaz, Indinororainera. Eta diseinatzaileera goaz, eta hemen berriz ere ikusi, kenduko dugu barra estado, kenduko dugu titulo no visible, título visible, esan nahi dut kenduko dugula, eta orientación de la pantalla jarriko diogu horizontal. Bale? Listo, hau prest daukagu. Orain, behar dugu. Etiketa bat, esaldia jartzeko. Etiketa horretan jarriko dugu esaldia. Bale, lehen da bizi, hau, centrar. Bale, eta etiketari, tamaño de letra, 50. Bale, orain, interfaz de usuario disposición honetan, interfaz de usuario itxita disposición honetan, jarriko dio disposición horizontal, eta disposición horizontal. Bale, honei emango diogu alto, 2%, eta honeri ere bai. Beste uneko bi bat. Vale. Eta orain hemen jarriko dugu berriz ere interfaz de usuario, hemen daukagu campo de texto, hau jarriko dugu hemen, erdian, eta honi jarriko diogu eta ere 50, eta jarriko diogu alto 110, ancho 120. Eta mar, ez bere. Bale, eta jarriko dugu beste botoi bat, gora jodakoguna, hemen botoi bat, eta botoi horri deituko diogu, jarriko diogu hemen, 50ko letra tamaina, eta tekstuan jarriko diogu hasi. Bale? Bai? Bale, hau prest daukagu ja. Bale. Orain zer egin behar dugu? Orain lortu behar dugu gure aplikazioak hartzea Excelean daukagun informazioa eta sartzea gure aplikazioan. Bale? Lehen idazten genituen esaldi guztiak aplikazioa, baina hori oso deserosoa da, ze esaldiak egiteko idatzi behar dituzu programan bertan eta ez da polita. Osea, programatzeko hau askoz ere hobeto dago, kontrolatzeko zer egiten duzun da ze esaldi dazkazun eta esaldi guztiak dazkazun leku berdinean, ez zara app inventorera sartu behar, Excel batean daukazu, errazakoa da. Bale, gero lan egiteko errazagoa da, nahiz eta programatzeko pixka bat zailagoa izan. Orduan, zer egingo dugu? Hemen dazkagu kontzeptu guzti hauek. Bale? Orain egingo duguna izango da
bloketara joango gara, vale? Eta lehen da bizi egingo dugu, beti egiten duguna. Atzera ematen badiogu, ireki behar digu, orain bai, aditza. Ireki behar digu, aditza. Vale? Onaino, ez dago problemaik. Vale, orain hasiko gara gauza erraruak egiten. Vale? Aztu zeit gauza bat. Informazioa hartu ahal izateko Excel horretatik behar dugu Excel horrek edukitzea, programak edukitzea non sartu, edo nondik hartu. Orduan, hori egiteko egiten dena da hemen, konektibidad atalean, dago web. Web hori sartuko dugu edozein lekutan. Berdin da, ez da ikusiko. Hemen bai ikusiko da, hemen behean bai ikusiko da, baina pantailan ez da agertzen. Badaude gauza batzuk ez diren agertzen pantailan, ez dira agertzen. Orduan, hemen bai agertzen da, hemen bai agertzen da. Eta web bat honetan, egingo dudana izango da, euskara hau hartuko dut, hemen kopiatuko dut esteka, itxatxiko dut hemen URL jartzen duen honetan, Ctrl V, eta hemen azpian jartzen duen lekuan handiago jarriko dut ondo ikusteko, ea lortzen dudan gero horra iristea. Guazen. Vale, ez, arantzao nahi dut. Vale, hemen, eta lortzen duen. Titulo visible, ez, behar duena da, web bat. Web bat honetan, ikusten duzu hemen, itxatxi didala, bla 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 bla. Vale, orduan, joango gara atzerantz eta esabatuko dugu edit jartzen duen leku hori izango da esabatuko dugun azkenetan. Vale? Eta orain idatziko duguna da export galdera ikurra format berdin CSV. Vale, edit jartzen duen leku horretatik aurrera ezabatu, utziko dugu lerro hau, barra inklinatu hau utziko dugu, eta jarriko dugu export galdera ikurra format berdin CSV. Hemen ikusten duzu, zer jarri dugun, vale? Hemen ikusten zenuten. Oso gaizki iruditzen zait, armatoste honek egiten dizkiren gauza, vale? Orduan, vale, joango nahi zuen, ez ditu gehiago joaten duzten, edo orain berantz, eta orain, azken eraino. Fin botoiek ezagonek. Vale, hemen ikusten duzu, export berdin format CSV, vale? Orduan, berrez ere txikitu egingo dut, zer bezala ez dute zer ikusten. Vale, orduan, orain, nila hori badaukat, vale? Orduan, orain bloketara joango gara. Eta bloketara joateko, egin behar ditugu gauza asko egin behar ditugu. Alde batetik, egin behar ditugu variable pila bat, vale? Aldagaiak egiterakoan, vale, orduan, lehen da bizi egingo dugu taula. Vale, eta taula hori izango da, taula horretan gordeko dugu gure Excelean dagoen informazio guztia. Lerro guztiak, lerro bakoitza izango da elementu bat. Vale, orduan, lista bazia. Vale? Baina, gero hor, erabilituko dugu beste taula bat zenbakiak bakarrik gordetzeko. Vale? Zenbakiak, bat, bi, hiru, lau, bost, 6, 7, 8, 9, gu jakiteko ze esaldirekin ari garen lanean. Vale? Eta gordeko dugu beste lista bat, eta lista hori izango dira esaldiak. Eta gordeko dugu azkeneko lista bat, eta lista hori izango dira erantzunak. Bale, orduan, lista batean edukiko ditugu esaldi guztiak, beste lista batean zenbaki guztiak, eta beste lista batean erantzun guztiak. Bale? Eta orduan, zenbakiaren arabera jakingo dugu ze esaldi dan, eta ze erantzun dan, eta dagokion erantzuna den, ala ez guk ematen duguna. Bale? Orduan, hau behin eginda, orain, zer egin behar dugu, esan behar diogu aplikazioari,
hasten garenean hau egiten, egin behar duen lehenengo gauza dela, esaldi bat aukeratu. Bueno, lehen da bizi esaldi guztiak ekarri, eta esaldi guztiak ja almazenatuta dazkagunean, esaldi bat aukeratu beharko du, bale? Orduan, lehen da bizi egingo duguna izango da, hasiera denean, indinor orain. Bale? Cuando indinor orain, inicializar. Eta zer egingo dugu? Egingo duguna izango da, orain, hartuko dugu gure web horri hau, vale? Eta deitu egingo diogu. Lortu informazioa. Vale? Bai, lortu web honetan dagoen o informazio honetan. Eta orain, joango gara eta egingo diogu. Cuando web 1 obtuvo texto, kontuz, obtuvo texto izan behar da. Ez da obtuvo archivo, es caducado, vale? Obtuvo texto. Bai, ulertzen da? Vale? Orduan, orain, egingo duguna izango da. Joango gara aldagaietara, eta hemen. Poner global taula, A, eta orain listetara goaz, eta listetan, izango diogu, hemendik, nunbait egon behar da. Longitud de la lista, está vacía la lista, toma un elemento al azar, índice de la lista, selecciona el elemento de la lista, insertar, sustituye. Vale. Lista desde tabla CSV a texto. Vale, eta hor jarriko dugu contenido de respuesta. Vale? Nik uste dut ondela zala. Vale? Igual lehen oso begiratu ingo dut espada txuleta daukat, vale? Orduan, utziatzue bikoizten, eta hemen bikoizketan jarriko dugu. Pausarrena egin daukadan, hemen daukat pixka batola aurrera duta, eta begiratu ingo dut gaizki ez esateko, gero zuzenketak egiten ibili beharrez izateko. Bueno, irekitzen digun artean, jarraituko dut. Vale, orduan, suposatzen da taula honetan daukadala, ja, gure taularen elementu bakoitza dala, lehenengo elementua da hau guztia, bigarren elementua da hau guztia, hirugarren elementua da hirugarren lerro guztia, laugarren elementua da laugarren lerro guztia, vale? Orduan, zer egin badut, banatu behar ditut zenbakiak alde batetik, esaldiak beste batetik, eta erantzunak beste batetik. Vale? Eta orain joan zaitena pikutara. Larregi eskatu diot Chromebookari. Ea lortzen dugun, martxan jartzea berriz, eta musikarik ez daukagu, eta katua lotan ari da. Osake, itxuin behar dugu. Itxaran. Vale. Ba, venga. Bueno, oain xenator. Ba, begiratu dut eta ondo guaz. Vale, orduan, pixka bat jetxiko dut hau, eta orain hemen, ja, taulan dazkagu gordeta Exceleko datu guztiak, baina ordenatu egin behar ditugu nahi dugun bezala. Orduan, berriz ere, lista zera joango gara, eta hemen, ez, kontrolen uste dut. Eta hemen, hori da. Hemen daukazue, por cada elemento en la lista. Elementu bakoitza da, lerro bakoitza taulan, bale? Orduan, ze hori hartuko dut? Izango da, taula. Bale, taulan dagoen bakoitzeko, gehitu behar diot elementu bat, bale, lista bakoitzari. Orduan, zer egingo dut? Lista sartuko dut, eta esango diot, añadir elemento,
elementos a la lista. Ze listari zenbakiak listari adibidez, gehituko diot, karo, orain ikusi galdu, orain azalduko dizuet, Galdu indut. Vale, listo. Eta izango da, bat. Vale, horrek zer esan nahi du? Nik hartzen dudala, lerro bakoitzeko lehenengo elementua eta gordetzen dudala zenbakietan. Bigarren elementua gordeko dut esaldietan eta hirugarren elementua gordeko dut erantzunetan. Bale? Zeratik, lehenengo zutabea zenbakiak dialako, bigarren zutabea esaldiak dialako eta hirugarren zutabea erantzunak dialako. Logiko. Bale, orduan guazen, eta egin dezagun. Hemen duplikatu, bikoiztu egingo dugu, eta berriz ere bikoiztu egingo dugu. Bale? Ze hiru aldiz egin bat dugu. Eta orain hemen, esaldiaken jarriko dugu bigarren elementua eta erantzunaken jarriko dugu hirugarren elementua. Bale? Orduan, ja, ariketa hau bukatzen ari gara, Bale? Jarraituko dugu zazpigarren ariketan artxibonekin berarekin gauza gehiago egiten, baina nik uste dut honekin ja ariketa batentzako nahikoa dela. Orduan, egingo dugun gauza bakarra izango da ja behin hau daukagunean esango diogu hasi botoiari emango diogu botoi, ale. Cuando botón uno klik, gogoratu, hau dala hasi jartzen zuen botoia, vale, orduan zer egingo dugu? Hartuko dugu hemen eta emango diogu, ikusteko bakarrik ondo atera zaigula, vale? Crear una lista vacía, elementos de una lista, está en su lista. Vale, hemen, hau da nahi dudana. Baina horretarako etiketa behar dut. Orduan, poner etiketa edo zein hartzen dut beti, vale? Baina tamaino letra jarri beharrian texto. Vale? Eta toma un elemento al azar de la lista esaldiak. Vale, orduan jarriko dugu esaldia jartzen duen lekuan, jarriko dugu esaldi bat, berak nahi duena. Vale, eta baita ere nahi dudana da, poner botón uno klik, texto, como, eta orain joango gara testuetara, hartuko dugu testu huts bat, eta idatziko dugu urrekoa. Vale? Eta orain probatzea tokatzen zaigu. Vale? Orduan gogoratu, konektar, vale, hemen gogoratu, konektar ahí companion, vale, gogoratu hau kopiatzea, hemen Ctrl C, eta orain nun daukat hemen meet ahí companion, minutu bat beharko da. Minutu bat beharko da. Minutua luze egiten ari zait. Oso luze.